Trapagarango Mediapost enpresak kalera bota duen Mikel Lanzagorta langileak irakurri du gaurko manifestazioaren aldarrikapena. Gure lankideak bere lanpostuetan berriro onartzeko borroka jarraitzen dugu. 10 langile kaleratu ditu buzoietara banaketa egiten duen enpresa honek lan erregulazio baten bidez, naiz eta irabaziak euki behar ginen esanetan. Osasun krisiaz balidatzen da kaleratzeko, eta ondoren azpikontratatzeko prekaritate baldintzetan. Gaurko manifestazioak oihartzuna eman die Santurtziko San Juan Jainkoarena ospitaleko langileen eskaerei ere. Aukera bat zen, hori bizibilitatea emoteko hemen ospitalean dakagune arazo honekin. 2011ko abendutik daude lan hitzarmenik gabe. Ezin dugu geixa aguanta, 10 urte dira hitzarmen barik eta holan ezin leike jarraitu, orduan hasi gara abenduan hasi ginen grebekin. Kategoria baxuenetako soldata prekarioekin bukatzea dute helburu nagusia. Kategoria bajuenetan 1000 eurotan dabiz soldatak eta pentsatzen dugu hon 2021 batean ezin leikela olako soldatarik egon. Maiatzean ere grebekin jarraitzeko asmoa dute.